Hasieran lehenengo pausuak pelotan zeintzuk izan ziren, hemen Elizpien jokatzen duen, ezta? Ba, Elizpien, 14 urte, iren frontoia 50, osea, que 16 urteaz. 16 urteaz iren frontoia, orduan, frontoia txiki bat. Orduan iren frontoia. Orduan, baina gara zinuen behar zuen, torzien, baina azte egiten, edo zinuen. Jenarriz, orduan gauzak, enpresak eta bizilik, bienen gobernador eta gau baten oso bat, joder, debuta, gaila azte egin, Jorzabete arte eta beste noze zen. Lehenengo partidu berriko, nik eta. Baina ondino aficionero zinen, zu? Bai, orduan aficionero, bai, 52, octubre de 52 emizkoen enpresa. Ahora torza zen arbidar, eta ben dizo zen, eske joa, pasta zoan, arrea eta gazte horrek azartu izo zen da. Homer honek gazi jokin ditin da ben zer da, joder, torra zer da mozkoene, perruta egiten apainea gehiago. Arrea honek eta azartu zen, kaka mutiko eta lehenengo gurien grupaino gehiago jobrota zuta, joder, izilik. Gogaldeko zo zenbat emon zuen lehenengo partiduetan, edo? Mila peseta, beratziren peseta. Beratziren peseta? Gehien kobrata benak zazpien sortzien osoa zen. Debutete benak eta gota barroroleko balioa ben.